Gramatika batzordea 1980an hasi zen lanean, eta 1984an aurkeztu zuen bere lehenbiziko emaitza Iruñean Euskaltzaindiak egin zuen batzar batean, jardunaldi batean, kanpionen inguruan. Han aurkeztu zen lehenbiziko lana, eta hura da, geroztik, eglu bezala, Euskal Gramatika lehen urratsak izena duen liburua horrela ezagutzen da. Gero, horren ondotik, urteetan zehar, atraitu beste zenbait lan, aldi bakoitzan gramatikaren arlo desberdina landuz. Eta denetara izan dira, liburukiak kontatuz, izan dira zazpigarrena 2011an atera zuen. Eta horrekin, itxi ginuen ziklo bat. Zein da zikloa? Zikloa da, azten garela, lanean, gramatika lantzen, zehazten dugu, eta hasieratik egindako eskema gora, bukatzen dugula. Kontua da, 1980an genituen baliabideak. 1980an genuen gure gramatikaren ezagutza bera. Eta 2011an genuena oso diferentea zela. Zergatik, orain baditugu, adibidez, lehen ez genituen ordenagailuak. Eta ez ordenagailu industrial potenteak, baizik etxean ditugu ordenagailuak, eta hor lan egin diteke. Ez bakarrik testuak lantzen, testu idazmakinaren lan egiten, orduan idazmakina genituen, baizik eta baditugu baitere ordenagailuaren bidez iristen gara datu askotara. Beraz, lehen genituen baliabideak eta oraingoak oso diferenteak dira, eta orduan horrek, liburuki guztiak harturik, horrek ematen duen inpresioa da ez daudela berdin landuak. Batetik, orain material gehiago, idazteko modua behar bada diferenteago, gehiago dakigu, eta orduan horrek guztiak bazuen ondorio bat, abartu behar da, eta berriz ere ikusi behar da gramatika hau, eta berriz ere egokitu behar da, hutsuneak osatu behar dira, eskema bera aldatu behar baldin bada aldatu behar da, eta hori egin dugu azkenek urte hauetan. Hartu dugu, eta egin da gramatika bat, ez da berria, zen gramatika, esatea gramatika berria direla, ez da hori gramatika beti hizkuntza dute aztergai. Orduan, bai da gramatika bat, deskribatzailea, euskara nolakoa den deskribatzen du, milaka adibide erabiliz, bai historikoak, bai gaur egungo idazleen adibideak eta egunkaritakoak, eta horrekin osatu ditugu bi liburuki mardul desberdinak direnak, bai formaz eta bai edukiaz. Formaz askoz ere trinkoagoak, edukiaz askoz ere eduki handiagoa dutelako, xeheagoa, hobeki esplikatua eta trinkoagoa. Hori da orain duguna. Eta ditu honek, gramatika honek, ditu 5 atal, sarrera bat, morfologiaren atala, perpaus bakunaren atala, perpaus elkartuen atala, eta azkenean gehigarri bat diskurso markatzaileen inguruan. Hori da aurkeztu dugun gramatika. Gramatika honek esan dugu aurrekoak biltzen dituela, baina baditu zenbait ezaugarri 21. mendean beste hizkuntzetan ere egin diren gramatiken pareko egiten duena. Hau da, gramatika homologagarri egiten duena. Eta ezaugarri horien artean nik 2-3 azpimarratuko nituzke. Batetik, gramatika batez ere deskribatzailea da, aurrekoak ere hala ziren, deskribatu egiten da euskarak nolako egiturak dituen, baina egia da puntu baten edo bestearen arira Euskaltzaindiak arau bat eman baldin badu puntu horren gainean, arau horren aipamen berezi egiten da, nabarmendu egiten da, eta bestalde aukera bat baino gehiago dagoenean egitura baten, ez dakit, mendeko perpaus baten edo bestean, saiatzen gara ikusten zein izan ditekeen molderik, aukera horietan behar bada batzuk berriagoak dira, ez dira egokiak, saiatzen gara esaten badirudi hau ez dela egokia. Arauak gero jakina Euskaltzaindiak eman behar du, hala ikusten baldin badu. Bestalde, gaurko gramatiketan biltzen dira, jasotzen dira hizkuntzalaritzak azken urteetan, 1980ko hamarkadatik ona egin dituen ekarpen nagusiak. Eta horra aipatzen dira argumentu egiturak eta paper tematikoak eta beste hainbat kontu.
eta gure gramatika ere horrela formulatu dugu. Zergatik, hizkuntza bera ez da horrenbeste aldatu mendeetan zehar, baina bai aldatzen da hizkuntzak deskribatzeko erabiltzen den metodologia, erabiltzen diren moldeak. Eta horretan, garaikoak erabiltzen dira euskaraz eta beste hizkuntzetan ere. Eta gu saiatu gara, berriro esan, 21. mendean nola kontatzen diren hizkuntzen egiturak, guk ere horrela kontatzen. Ekarri ditugu ez bakarrik hizkuntzalaritzan egin diren ekarpenak, ekarri ditugu euskal filologia sortu zenetik eta horren garapenetik sortu diren artikuluak, tesiak, euskeraren, ez dakit, erreferentzia adjektiboak, edo omen partikula bera deskribatzeko eta horren euskaraz nola funtzionatzen duen, ze balio duen kontatzen dutenak, saiatu gara hori guztia ekartzen. Eta saiatu gara batez ere gai aurkibide mardul bat ematen. 100 orrialde baino gehiago ditu, jendeak puntu jakin baten bila doanean, erraz aurkidezan nun aipatzen dan. Eta askotan gertatzen da ere lokailua 11 lekutan aipatzen da, baina saiatzen gara guztiak emateaz gain nabarmentzen letra lodiz nun aurkituko duen horri buruzko informazio nagusia. Beraz, hoiek dira gaur egun gramatikek ematen digutena eta guk ere euskararen gramatikan eman nahi izan duguna. Eta hurrengo galdera izan daiteke horrelako ezaugarriak dituen gramatika bat norentzat da, nori zuzendua dago. Nik esango nuke gramatika bere horretan eta bere osotasunean gehien bat euskal filologia egin dutenei, unibertsitateko ikasle eta irakasleei, baita batxilerreko euskara irakasten dutenei ere, baina edozeinek esango nuke aurkitu dezakela informazio interesgarria gramatika honetan. Zergatik, gai aurkibidean hain zehatz, saiatu behintzat egin gara, zehatz mehatz jasotzen puntu bakoitzari buruzkoa, ez du kapitulu osoa zertan irakurri. Nahikoa du hain zuzen ere. Begiratu eta dagokion lekura joan, ikustea zer kontatzen dugun, eta batez ere adibideak irakurtzea. Adibide asko jaso dira gramatika honetan, adibide guztiak ez, baina zation bat, 21. mendekoak, eta askotan gramatika baten egiturei buruz zerbait kontatzeakaina edo gehiago erakusten du, edo ondoriozta dezakezu adibideak irakurrita. Eta beraz, nik uste dut edozeinek euki dezakela euskaraz prestakuntza gutxieneko bat baldin badu behintzat, edozeinek aurki dezakela hemen informazio interesgarria. Eta gero, etekin osoa ateratzeko, bai behar da hizkuntzalaritzan prestakuntza oinarrizko bat behintzat. Aipatzekoa da, Euskaltzaindiaren mendeurrenaren ospakizunen barruan aurkeztu genuela gaur aurkezten dugun lan honen zirriborro modukoa. Ja lana ordurako 2019an izan zenura, Donostian, ordurako ja lana ia amaitua zegoen, baina gero pixka konturatzeko ze lan dagoen gero hori argitaratzeko orduan, oso luze jo du hau honi guztiari, azken bertsioa lortzeko, gehi aurkibidea egin, formatua egin, inprentako probak, zuzenketa mordo bat ordu asko egin ditugu. Horretan, eta azkenean pozik gaude argitaratu dugulako, baina uste baino luzeago jo du kontuak. Lan honen talde lan zera, ezaugarria edo, aipatuko nukenik, ez da batzordekideen txostengileak izan dira noski, baina ez da izan txostenak egin eta txosten horien, kapitulu horien bilduma huts bat ez da, baizik eta batzordean landutako kontu bat izan da. Lehendabiziko proposamena bai batzordean egiten dela, batzordean aurrean txostengile batek aurkezten duela, baina gero talde lanean hartzen dira azkenengo erabakiak eta adostasunak talde lanean hartzen dira.
Baina talde lanaz gain, nabarmendu nahi nuke, Koro Segurolak lan honen gramatika honen edizio lanean egin duen lan izugarria.